Adio lagunok, ongi etorri berriro kabalara. Eta gaurkoan, ikusko gero zeinan itzengo du gaia, baina lehenengo aurkeztuko gure bi super gonbidatuak. Gaur gurean ditugu Sugoi eta Izar. Venga, txalo bero bat. Gure buruari. Ongi etorri gure plato super berora, ez dakit kontatu zareten, baina kriston beroa egiten duen barruan, ez da? Bueno, epel, ez? Epel ez, hotza egiten du hotza handia. Hemen behar dira bazkidetza batzuk gehiago. Eskerrik asko, entzun duzue Izar, kasu egin. Hasiko gara, zuen buru aurkeztu ezakezu ez, nor nahi du hasi? Hasitu. Ni Sugoi naiz, zer esan dezaken ditaz, 25 urte ditut, Iruñan bizi naiz, baina herri txiki batekoa naiz, Arruizkoa. Eta orain, banabil Euskal Herrian euskarazen tope, eta baita ere Gazte Euskaltzalen sarean, eta beste saltsa batzuetan ere bai. Eta zu Izar? Bale, ni Izar naiz, Donostiarra, 27 urte ditut, zuzenbidea bukatzen ari naiz, eta beste banabile espazio ezberdinetan tartean EH Bildun, eta uste dut, horregatik ere hemen nagoela. Hor dago hemen militantzia esparru ezberdin batzuk. Supone gustatzen aurkezpenak zen apur bat klasean egiten dien bezala, kaixo ni dakit horra, eta kizat urte ditut. Eske foko hauekin, bizika, olaiteko modua. Eta zen uste horri zeate, gogotxu? Ni torri naiz pixkat, tentxo, elurragatik hor bidean, harrapatu nahu, kasi Iruñetik Donostiraino, bota eta pixkat hor. Eta gero hemen aparkatzeko problema, baina Eta nola egin duzu lurrarekin aurrera egiteko? Nola egin dudan? Aurrera. Pixka mantxoago joan eta aurrera. Ez egon biderik moztuta edo? Ez, moztuta ez. Gaizki baina moztuta ez. Lurra. Eta sorpresa handiena da Donostin ere elurra egiten duela. Ja, ze fuerte, nik ez duen sinisten. Pentsatzen bertan bera gelduko zela hau, esan bardet. Nik ere ez gainean, zer dia, 4 urtero egiten du elurra Donostin uste dut, eolako zerbait. Bai. Ez dakit horian egin duen estadistika. Estadistikak. Baina ez duen espero ez da Donostia etortzea eta ostia, elurra egiten du. Bai, nik hori espero nuen hemen sartuta, egongo ginela bero-bero eta ez da horrela izan. Kalefakzio bat behartugu mesedez, urrengorako ekarri guzu kalefakzio bat, otoi. Eta 40 minutu roken egon zela esan ditxo batek, Izar? Bai. Ondo pasada? Bueno, bai. Ez naiz ni oso formatu horietakoa, Dirua presoi eman diezu. Bai, ekarpena egin genuen, eta, bukatu genuen DJ-ak zeuden karpan, kontzertuak, ni idea. Orduan, zen mozortan amairu? Uste dut ondo, me han kontau. Super ondo. Orain sartuko gara gaian eta hortarako Unaik sarrera ederroa pasatu digu. Ale, Unai. Estrategia politikoa, zer da estrategia politikoa? Esan dezakegu dela mugimendu politiko batek helburu batzuk lortzeko marrazten duen bide horria, ez? Baina egia da bide horretan batzutan badaudela gatazkak edo korapiloren bat agertzen direla, ez? Adibidez, estatu propio bat helburu izanik, gaur egungo egituretan eraldaketa edo aldaketarako bide bat marraztea. Ta egia da hemen bi galdera ditugula, ez? Kontraesana edo estrategia. Batak bestea kaltetzen du edo batak bestea elikatzen du. Badakigu eta argi dugu gure helburua boterea eskuratzea dela, baina egia da batzutan oso posizio ezkorretan egoten gerala, ez? Eta gauzak diren bezala, alternatiba lana egiten lortzen da, eta ez denatazke jatzen. Eta eskubide urraketa suposatzen duen errealitate bateia alternatiba bat aurkeztea edo horri aurre egiteko lege bat eratzea, hori sistemari saltza da, ez da? Karo, dira gauzak ez irautza egin eta gero dako utzi daitezkenak. Galdera asko ditugu 20 minutu eskaserako, baina asko gustatzen zaigunez, gaurkoan klaken beste meloi bat irekiko dugu. Hasi baino lehenago, oroitu nahi ezuet guztiei, geruzakek beste bi atal aurkeztuko dituela Laister. Lehenengo izangoa boterea atala Gasteizen, ZAS espazioan martxoaren 2an, eta bestea sormena atala Tuteran, martxoaren 24an letras a la taza liburu dendan. Beraz, adi egon eta jun zaitezte aurkezpen horietara eta bertan parte hartuko dute Aimar Josuek, Iruri Altzerrekak, Lide Crespok, Netzanet Iriartek eta Unai Riberak. Beraz, orain hemen dituzue boterea ataleko irudi batzuek eta gozatu ezazue.
Boterea zari bagara eta ongiaz eta gaizkiak, nik aurreneko gauz esango nukena, botera amorala da. Edo niri bakarrik interesez zait boterean modu amoral batean pentsatuz, ez? Ez ongiaren eta gaizkiaren parametro horien barruan. Hau, konfusioa kuriosoa iruditzen zaiz, asko hitz egiten dugu boteretzeaz eta alduntzeaz, baina gero ematen du boterea txarra dela, orduan zergatik nahi dugu boteretu, gauza txarra izango balitz, ez? Bueno, sartuko gara ja, gure salda beroan, gure txokate beroan. Beraz, hasteko, objektu bat ekarri duzuela uste dut? Bai. Zu hasiko zara Ni bain? hasiko naiz. Bai, hasi benga, Izar. Nik improvisazioaren ondorioa da objektu hauek hartzea. Atzo lagun batek sugeritu zian hauek hartzeko eta sanian baizea. Eta gaur ez nekan beste ezer gainean eta orduan ekarri dut nire deneia. Vale. Nana, oso ondo. Nana, ez da, bai. Eta azalduko dut zergatik edo... Bai, azaldu eta jarri hor. Ez digna ikusi nire zenbakia. Ez alderantziz. Bueno, eta ez dakit, iruditzen zait simbolo asko baditula tarjeta horrek, ez? Osea, batetik herritartasunarena, eskubideak eta nola den hain arbitrarioa hori nork eskuratzen duen eta nork ez, eta horren atzean dagoen guztia. Eta gero, guri tokatzen egunetik, Espainiar deneia dela, eta ni behintzat horrekin ez naizela identifikatzen, eta pentsatzen horretaz ere hitz egingo gula gero. Berda, bai, zen hori erakutsi nahi zuen Reino de España berria jartzen duela handian, super polita. Ez du jartzen? Ez dakit, hau nahizkoa den. Jarraitzen du indarrean egoten honek, Bai, hau berrietakoa da nik uste, ez? Ez dauzka 3 bandera. Dauka bakarra, bai, egia da. Ez da berrietakoa, nik daukat 3 banderakin. Nan berrian gainera jartzen du Reino de España. Argi geratzeko? Egia da. Nungoak gara. Ez nahaztu. Oso ondo, utzi hor gure altar politean. Noizbait behar bada jaurti egingo duzu zorionez nan hori ez? Espero dezagun. Bueno, a ber, ikusiko dugu. Mila esker izan. Eta zu gaizuk zekarri duzu? Izan daitezke osagarriak ez? Ekarri dut txiskero bat, Euskal Herrian euskaraztekoa, pixka propaganda egiteko ez? Esan zeniaten hori objektu bat ekarri bartzea, eta pixka propaganda. Eta mandaldio gulzu, ez? Pixka gero baiko parlamentario bat ateratzen bideo batean mozten, egin ezakegu bersioa. Edo, pixkat pentsatzeko, instituzioei zu eman behar diegun, edo ez, edo beste zerbait eman behar diegun, edo zertako erabili dezakegun. Mila esker, oso interesgarria, eta egia esan badiera komplementarioak, ez? Emateizuko goiteko, sua eman nan hori. Mila esker zuen objektuen gatik. Ematen dute, improvisazioarekin, baina azkenan apurat telepatiko eta guzti gehatu da zuen artekoa, ez? Neko komplementario, bai. Bai, lehenengo galde autoko dizut orduan, hausnartzeko. Zer da kalea kontuan hartu gabe jokatzen duen botere instituzional bat? Hau da, kalea gabe funtzionatzen duena. Balago baten bat, edo kalea kontuan hartzen da beti, edo nola dijoa hori? Nik uste dut, kalea kontutan hartzen ez duen instituzioa, aparte tirania, antidemokratikoa eta bar, bada gutxi gelditzen zaion zerbait, ez? Azkenan, zuk ez baduzu entzuten, herri mugimenduan egosten dena, kalean egosten dena, lehenago edo beranduago botako zaituzte hortik, fijo, eta, pixkatu, hori. Bai, nik esango antzeko zerbait esan behar nuen, niretzat aukera galdu bada. Herriarekin batera ez dijoan instituzioa, galdetu bezu aber baten bat ezagutzen dugu, nik uste asko ez, gehienak. Baina normalean herriarekin batera ez doan instituzioa atzetik joango da, ez? Iruditzen zait herriak jartzen dituela ritmo batzuk eta horri entzuten ez dion instituzioa seguraski zaharra izango da eta atzean geldituko da. Orduan esan nahi duzute, garrantzitsua dela kalean garatzen dena entzutea eta aplikatzea
apur bat instituzioetan ez da. Bai, hombre, nik uste ezinbestekoa dela, egia da, esan dugu instituzio asko gaur egun kokatuko genituzkela hola funtzionatzeko modu horretan, egia da baita ere gaur egun dozein koloretako instituzio eta alderdiek esaten dutela herriari entzuten diotela, ez? Baina nik uste entzute ariketa hori ezin dela vertikalean izan, ez? Eta ezin duela instituzioak erabaki, bueno, momentu honetan irekiko ditugu udaletxeko ateak eta entzungo dugu. Izan behar dela harreman bat, jarraikorra eta parekoen artean ematen dena bestela, ba ez da efektiboa. Ebaluazio jarrai bat bezala, pixka bat, ez etengabeko ebaluazio jarrai bat instituzio. Hori da. Eta ez, eta orduan horregatik, zergat da garrantzitsuak gaur egun kalera ateratzea, ez da? Esan nahi dut, azkenean baitugu hainbat adibidez, azterketak euskeraz, feminismoa eta horrela, eta horiek egiten dutena da, gero instituzioi apelazio bat, hori nola ikusten duzue? Nik uste dut beti dela garrantzitsua kalera ateratzea, baina orain ikusten ari garen injustizien eta zapalkuntzen, ez? Indartzearekin mundu mailan, Euskal Herri mailan alde guztietan oraindik garrantzitsuagoa, ez? Ze, egia da kaleak azken urteetan modu ezberdin batean aktibatu direla. Baina, birpentsatu behar dugu, ez? Baitare nola aktibatu behar dugun kalea, eta sareetan ere badugu beste erronka bat, sareak ere badira kalea, privatizatutako kaleak, baina badira kalea. Eta ikusi behar dugu nola aktibatu eta nola indartu gehiago eragin alizateko ikusten ari gara, gure eragina ez dela nahikoa eraginkorra. Guztiz ados. Eta nik uste ezinbestekoa dela, ez? Azkenean, eraldatu nahi eraldaketa prozesu batean daude lerro desberdinak, ez? Dago egiturak aldatu beharra, baina dago ideologizazio lan bat eta baloreak, ohiturak aldatzea, eta hori instituzioetatik akonpainatu daiteke, baina hori egiten da beitigorako logika batean, eta nik uste kaletik, ez duk esan dezun bezala, kalea oso modu zabal batean ulertuta, ez? Batzutan esaten da, kalea galdu ditugu, espazio askotan dago eraldaketa, sare sozialak, o bestelako sareak, eta guztietan egotea ezinbestekoa da. Noski esan ez kale, baina hori apur bat zer da kalearen definizioa. Esazu kale izan etekela espazio pribatu bat, dela Twitter, Instagram, sare sozialak, baina zer aigea, zer buruzak, herriari buruz edo? Hor pentsatu beharko ginuke, ez? Baita ere, sareak ze modutan diren kalea eta ze puntutaino hor dauzkagun aukerak eragiteko zenbateraino, eta berpentsatu beharko ginuke baita ere, igual sare propioak edo sare libreak edo indartzean, ez? Ze azkenan hor eragiten saiatzen ari gara, baina horiek jabe badute eta jabe horiek jartzen dituzte arauak, joko arauak, eta gero nik uste dut baita ere falta dela txiskeroa baita ere ekarri dut, ez? Kalea egia da, kaleara jende asko atera dela, ez? Azkeneko urtetan, baina pixkat txinparta pixkat falta zaigula, ez? Eta jendea ateratzen da baina ikusi behar dugu nola, lehen esan dudana pixkat, nola eragin gehiago, eta nola izan eraginkorragoa kalean. Eta orduan gehiago eragin behar da kalean, eta nola horren bidez lortu aldira aldaketak, nola egin aldira aldaketak lortzeko, edo adibidez aldaketa legalak lortzeko kaleetikan, zein baude adibideak horrenak, edo nola ikusten duzu hori, edo txinparta hori sortzeko adibidez, gero horrek ekarri ezakena aldaketa legala horren ostean? Hombre, nik uste, azken hilabetetan mugimendu handia egon dela lege berrien inguruan, eta eztabaida asko, baina badirela adibide bat, bere gauza guztiekin, baina translegea aipatuko nuke, ez? Eta hor egonda salda handia kalean, eta nik uste presio handia, eta horri hobeto edo okerrago erantzuten dion legalitate berri bat edo prozesu bat, eta nik uste
badela jorratu behar den bide bat, osea, behar dira oinarri legalak, aldarrikapenek ezin dute aldarrikapenetan gelditu. Osea, hori da aldarrikapenaren ambizioa, zerbait eta materializatzera iristea, eta nik uste oinarri legalaren eta oinarri juridikoaren ambizio hori ezinbestekoa dela, ez bakarrik, baina hortatik ere pasa behar dela. Bai, ados horrekin. Eta nik uste dut baita ere lege bat, epe motzean, esaten zinun, epe motzean legeak aldarrikatu behar ditugu, gure bizitza arlo edo ardatz ezberdinetan duinago egin dezaketelako legek, baina aldi beran ezin dugu ahaztu lege horiek ze oinarriren gainean dauden, ze oinarri politiko eta ekonomikoen gainean dauden eraikita, ez? Gaude bi estaturen menpe, ez gara buru jabeak, eta gainera gaude sistema kapitalista heteropatriarkal baten barruan, eta guzti hori legeen bidez bakarrik ez dela aldatuko. Esken niretzat, klabea hor dago, esan dezun hortan, legeen bidez bakarrik ez da aldatuko. Baina, urratsak ematen jun daiteketan niretzat bada kompatiblea, bada bateragarria sistema zalantzan jartzea, baina era berean jutea, lorpen txikiak edo urrats batzuk ematen, eta urrats baten atzetik dator bestea, ez? Eta aldarrikatzen, honekin agian ez da nahikoa, baina pixka bat gerturatzen gaitu. Azkenan legek tresna bat bezala, ez? Erabiltzea, ez? Legek tresna bat dira, edo medio bat dira aldaketa horiek gertatu alizateko, edo. Ez azken finean, ezin da aldaketa guztia hortu, baina lege horiek edutela bermatu eskubide batzuk adiz betetzea, ez? Imaginatu, euskara ofizialetan tokietan, ados, euskara ez sustatu, baina ofiziala ez den bitartean. Hori da. Azkenan, hori da oso adibide ona, adibidez, ez? Momentu honetan, Euskal Herri guztirako eskatzen dugu ofizialtasuna, urte askoren ondoren, momentu honetan justo Nafarroa garaian gabiltza lanketa horrekin, ez? Eta badakigu hori lortzen dugunean Euskaldunek ez dugula gure euskaraz bizitzeko eskubidea bermatuta izango, baina bai emango digula eta adibide bezala dugu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, non ofiziala den duela urte asko, baina ez den nahikoa hori izan euskaraz bizializateko. Baina badakigu horrek helduleku importante bat emango digula gure eskubideak aldarrikatzeko, ez? Hemen jartzen du eta nik eskubidea daukat, eta zergatik jende askorentzako instituzioak referentzia nagusia direlako eta gero estatuarentzako baita, ondorio legalak, ondorio ekonomikoak eta horren arabera erabakitzen direlako. Kontua da, eta bada bizi egun sistema instituzional eta burokraziaren ondorio, baina legeak ere oso modu estankoan ulertzen ditugula, eta agian gerturatzen geranean muturreko, nolabait esategatik, muturreko egoera batera ulertzen dugu gehiago legea jokatu ezaken papera, izan daiteke euskararen ez ofizialtasunaren kasuan, baina zu jarri ez du adibidea. Eaen zergatik ez eskatu beste euskara lege bat, ez? Adibidez, gaude egoera batean, baina guain, legeek ere indezaketela aurrera, eta momentu batean balio izanak ez du esan nahi hortik urte batzuetara, edo egoera aldatzen denean, beste buelta bat eman ezin zaionik lege horri, o beste bati, edo... Azken finean, egin behar da probat birplantatu etengabe eta hor jarri saltxan. Eta adibidez horrekin dut, zeintzuk dira gaur egun Euskal Herriak instituzioi exigitzen dien aldaketa nagusiak, zuen ustez adibidez izar hasiz eta gero jarraituko egu, baina zeintzuk dira adibidez zure ustez? Eske zerrenda oso luze izan daiteke. Nik uste zaintzaren arloan behar dela araudi berri bat eta orokorrean sistema berri bat ukaezina dela, eta gaina hori eredu bezala jarriko nuke. Mugimendu feminista ari da hausnarketa hau ematen, ari da planteamenduak egiten aldarrikapen ahulen lerroa eramateko, eta nik uste horrek bai ala bai beharko duela ondoren itzulpen bat arlo formalean, bat aipatzagatik, etxe bizitza legea, ez dakit, 3 puntu. Bai, nik uste zaila dela esatea zein diren Euskal Herriak eskatzen dituen legeak. Ze, karo, segun hori galdetzen diozun, ez? Karo, argia moztuta duen pertsona bati galdetzen badiozu, esango du instituzioek
espropiatu behar dituztela energia enpresak eta bermatu behar duela bere argindarra izateko eskubidea. Claro, galdetzen baiozu euskaldun bati beste arloetan olako beharrik ikusten ez duena, esango du ofizialtasuna edo euskara lege berria edo hezkuntza euskaraz izateko Orduan, claro, interes eta lehentasun maila ezberdina daude. Orduan, claro, hor lehentasuna jartza beti zaila da, baina bai uste dut saiatu behar garela gerozta gehiago borroka ezberdinen arteko sinergiak, elkarlanak eta loturak bilatzen. Bai, apart intersekzionalitatea, hitza hori apart denek bate egitea. Azken finean, testu inguru bakoitzak edo beste eragingo du zure zein izatea. Eta beste euskararekin zein da urgentziazko neurria Euskal Herrian? Momentu honetan, eztabaidan dagon hezkuntza legeak, asko ukitzen du euskararen gaia. Azkenan, euskararen bizi berritzaren zati garrantzitsu bat edo garrantzitsuena espaldin bada, hezkuntzatik etorri da. Hezkuntza sistematik, bere gabezti eta arazo guztiekin atera dira euskaldun berri kopuru gehien. Eta, hor ikusi dugu, hasteko esan barra da, eztabaida hau dagoela mugatuta 3 probintzitara, baina Euskal Herri guztian eman beharko ginukela, eta pixkat nazio ikuspegi batekin hartu beharko ginukela. Argi eukita baita ere ze muga dauzkan, da lege autonomiko bat, eta Espainiar Estatuaren barruan kokatzen dela. Baina hor adibidez, aurkeztu zuten zirriborro hortan, agertzen da B2 mailara iritsi beharko liatekeela ikasle guztiak derrigorrezko hezkuntza bukatuta gero, eta hori oso ongi dago, baina ez da agertzen nola, ikusi dugu azken urtetan ereduak gerozta zailtasun gehiago ditula euskalduntzeko. Ikusten dugu eskolatik kanpo gerozta espazio gutxiago dauzkatela umeek eta dauzkagula gazteek euskaraz bizitzeko, eta hori lege batean idatzi daiteke, baina gero jarri behar dira neurri materialak, zehatzak, hori egi bihurtzeko. Bai, azkenan lege ezartu behar da hori dana. Ari gara benara izaten legeak ora arautu ezakitzer, baina evidentea badagoela desilusio moduko bat instituzioekiko edo legeekiko. Zer eragiten du paseitate horrek? Eta zuek uste duzu asko dantzun da, eskuin muturari mesede egiten diola instituzioekiko mesfidantza hori politikari guztiak txarrak dira, erakundeak ez dutetako balio diskurtso horrek? Hombre, nik uste, azteko desilusio hori guztiz ulertzekoa dela, egoera txarra da, ez da aldatzen urtez urte edo okerrera doa, eta gaina are gehiago begiratuta gazte belaunaldiei, ez da duela urte batzuk esatezena ez dakagu etorkizunik, oraina ere, gaur hori dago zalantzan eta hainbeste mila krisi ekologikoa eta pandemia eta ziurgabetasun horrek desilusioa eta desatxikimendua eragitean ikuste guztiz normala dela. Gero batzutan haserrea hitz egiten dugu eta azten zaigu historikoki haserrea, desatxikimendua, desilusioa kapitalizatzen erregeak izan dela eskuina. Eta hori orain ere gertatzen ari da. Orduan, nik uste bilatu behar direla ilusionanteak izan daitezken palanka horiek edo eta parte hartu. Abstenitu daiteztela besteak. Abstenitu dadila eskuina. Guk egon behar dugu boterea egon daiteken espazio guzti horietan eta ezin dugu gutxi sartzen. Baliabideak nazionalizatu apur bat, ez? Bai, adibidez. Bai, argi dago, diskurtso horrekin bultzatzen dena da hori, ez dago posible aldaketarik sortzea, ez dago alternatibarik, eta hori dago super errotuta kalean, eta gure inguruko jende gehienarengan, eta askotan gure buruan baita, Eta orduan, bai aurre egin bartzaiola diskurtso horri, baina egia da ez dela nahikoa, guk
borrokatzea eremu elektorala bakarrik edo, ez? Ez, karo, parte hartu behar da, bai, baina, karo, beste irudikatu behar duzu, sortu behar duzu, jendea bultzatu behar duzu beste alternatiba bat, beste benetan balio diguten instituzio batzuk lortzeko borrokatzera, ez? Egia da, instituzio hauek neurria handienean ez digute balio. Hor daude, eta dauden heinean hor eragin behar da, baina egia da, aurrera begira, asmatu behar ditugula, behar ditugun instituzioak. Eta noski, eta gero ere, ezin duguna eginda egon itxaroten, heltzea magikoki momentu ondana perfektuan borrokatu behar da horren alde ere, ez da? Hori da. Eske nik uste aldarrikatu behar dena justo dela hori, politika egitea, baina politika ulertuta modu zabalenean eta konprometitzetik zure inguruarekin, ez? Eta konpromiso horren baitan, zergatik ez, baita ere instituzioak baliatzea, baina zerbait perspektiba osoago baten baitan, eta hori esan dezuna ezin dela egoera da desesperante xamarra, baina egin behar da, eta konprometitu behar da inguruarekin. Noski, izan ez daik esaten zu ez, baina legeak alatzak ez zuetako, ostras, agian Nafarroako pertsona batentzat, izan daiteke Nafarro galdeko batentzako euskaraz bizia izatea, eskubide bat izatea, izan daiteke aldaketa bat bere eguneroko bizitzan, edo adibidez onartzat zure identitate LGTBI identitate baldin badokazu, hori onartu alzatea eta horrekin bizaletea ez, eta esan duzu hori gabe edo horrekin aldaketa txipiat dago zure eguneroko bizian. Ostras, atzerritartasun legea, ez? Adibidez, osea, lege hortaz hitz egin behar da, ezin da, esan eske instituzio hauek o lege hauek ez dute balio, baina hemen jendea bizi da gaur eta behar ditu erantzunak bihar, osea, o gaur edo bihar. Eta ez da posible jendea hiltza bidasoa ibaian ere, eta adibidez horregatik eta dena. Bai, helburu handi bat badago, ez, apur bat, instituzioek edo egin behar dute bide batera, egin behar duguna bideratu apur bat instituzioak, ez, gure kaleko jardunarekin eta dena, esan duzuna apur bat. Bai, nik ulertzen dugun bezala, kaleak izan behar dira markatzen dutenak norabidea eta instituzioa joan behar dira hori babesten eta hortara moldatzen, ez? Eta hori posible egiten. Eta, karo, egia da, momenturen batean, baldin badaude benetan instituzio batzuk hortan dabiltzanak, momentu batzutan tokatuko da konfrontatzea egituren oinarriekin eta bar. Baina bide hori nik behintzat ulertzen dut egin behar dela. Baina horregatik da hain beharrezkoa elkarlan hori, baina elkarlan ez hainbeste bi sujeto, paraleloan doazen bi sujeto izango balira bezala, ez? Osea, hemen dago eraldaketa prozesu bat, eta instituzioetatik bakarrik egiten den bitartean horrek ez du ezertarako balio. Osea, eta jarri ditugun adibide guztiek balio dute hori azaltzeko, baina alderantziz ere kaletik egiten den horrek bakarrik gero materializatzea oso da zaila, eta orduan, osea, elkar, ez dakit nola esan, etengabekoa izan behar dela elkarrukitze hori, eta ez hainbeste noizean behin bat egiten duten bibide paralelo bezala. Irudikatza purat puzle bat osatzen jutea bezala denok batera, ez pieza hau, bestak beste pieza hori, eta horrela osatzea denok nahi dugun helburu handi hori, gutxinaka, ez? Bai, egia da zaila dela, eta alderdiek, urtetik behin mantendu behar dutela, handitu behar dutela bere ordezkaritza, eta egituraren biziraupenak batzutan hipotekatzen duela edo alde batera uzten duela herri mugimenduaren aspirazioa edo orduan hor asmatzea ez da inerresa. Ez da puzle... Neri alare iruditzen zait, batzutan aipatzen, harinez pentsatzen esaten ari geran horretan, eta ni esaten ari nezenan, eta batzutan dirudiela elkarrela hitz egitean eta etengabe gurutzatzen diren bideoietaz hitz egitean dela dena supererresa. Eta evidentemente ez, baina eske iruditzen zait, tentsio horiek ere badirela aurrera eginarazten dizutenak, ez? Eta instituzioekiko hori
seguro izango dela tensoa, zuk esan dezuna, eske daude sakoneko egitura batzuk daudenak hor. Baina bueno, pues, bidea horrelakoa izango da, eta tentsio hau begiratu behar da egiten duen ekarpen horretatik, ez? Argi dago badagoela hausnartzeko pila bat gai honen inguruan, eta uste dut gaur hausnarketa batzuk eduki ditugula. Beraz, nahi baduzu azkeneko hausnarketa txikitxo bat, esaldi bat bota zazu erasai, baina uste intugula nahiko mamina atera diogula, ez? Hombre, nik esango nuke hori, indar eraldatzaileok guztiek, uki behar dugula ambizio hori tokia daukagun, edo aukera daukagun toki horietan eragiteko, ez du lertzea aldaketa izango dela momentu batean ematen den zerbait bezala. Momentu batean eta toki batean ematen den zerbait bezala, hemen daude zabalketa pila bat, daude indar eraldatzaile pila bat, eta hau izango da bide bat tentsioz betetakoa eta pixkanak egingo dena. Hau bukaera da, ja, azkeneko... bale. Aprobetxatuko dut pixka propaganda egiteko, uste maia zuen. Bai, intzatzu. Iparra ezin dugula galdu, eta helburu estrategiko bezala Euskararen Errepublikoa finkatu dugu, ez? Eta pixkat horrera begira, ez? Hori nola lortu, nola iritsi hortara, topaketa batzuk antolatzen ari gara urriaren 7 eta 8 erako. Eta nahi dugu animatu baita, ez bakarrik euskaltzale edozein euskaltzale, baizik eta herri mugimenduan edozein borroketan dabiltzan militanteak eta bertan parte hartzera, pixkat uste dugu denen artean eta denen ekarpenekin izango dela aukera oso ona hausnartzeko, ongi pasatzeko, disfrutatzeko, eta hori, urriaren 7 apuntatu agendan, eta biagonan ikusiko dugu elkar. Bikain, mila eskatzen ekarpenegatik, ea egia dan lortzen dugun helburu horiek lortzea nolabait, eta ez ahaztu bazkidetzea, hori ere bada helburu hortarako bidetxo bat, eta mila esker etortzeagatik, eta hurrengora arte, aio!